jarraipena zuretza zopela udala sari honetan, irukote baten iesaldia ondo itxi duzu eta garaipena bakarri lortu duzu sopelako helmugan. Nola junda una? Ba ondo, hori, bigarren bueltan, kadetekin pixkatarrero izan dagoa esan, ze hori, kadetekin eta ateragea lehenengo bueltan, eta gero ja ba, bigarren bueltan eskapada eginda, eta postik ba, azkeneko repetxoan atzean utzi izan ditu dalako. Bero handi pasatzen zu, baina azkenean ba, euria izan duzu ere, beraz pixkaten denetanik eta esaten zen duten bezala, ba, azkeneko malda horrek erabaki du dena. Bai, hori da, eguraldia estetasun handia, azken egun hauetan bezala, eta badakizu hemen gau da edozein egunetan gertatu daiteke euria aste hasiket. Jara Euskadiko txapelketaren txanda izango da, ikusita hankanekin zaudela, ba hor ere lehian egongo zehalela, pentsatzen du? Bueno, hori ikusi beharko da, bernola rekuperatzen dugun gaurkoa, eta bihar ba, seiatuko gehalik eta beren egiten ere. Zorionak. Eskerrik asko.